Gaur hemen elkartu gira Aintzinako eta Ernaiako hainbat gazte, Hendaiako Adona postu zarrean, Hendaia eta Irunen arteko muga inpostatuan, aldarrikatzeko argi eta garbi gazteontzat Euskal Herria dela bizitzeko eremua eta Euskal Herria dela borrokatzeko eremua. Zentzu horretan, Ernaiko eta Aintzinako gazteok hainbat mural margotu ditu Adona postu zarronetan Euskal Herriaren independentzia aldarrikatuz. Gaur ere Ernaiko kideok muga inposatu honetara hurbildu gara, alde batetik adieraztera gure atxikimendua eta deia egite da Euskal Herriko gazteriari uztailaren 14an Donibane Loitzunen eginen den manifada, guk ere Euskal Herria dugulako bizileku eta borrokarako eremu, eta honetaz gain Euskal Herriko gazteriari deia egiten diogu Euskal Herriko txoko desberdinetan, herri auzo eta muga inposatu hauetan muralak egiteko.